Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea. Urte asko dira hona etortzen gala. Henez batzen ni 50 piko urte amazkitxan engan eta beti ezautuet ohitura. Ez da egit, zenbat etortzen ez da egit, baina desente. Aurten gainean ikuste gazteek eixegan ematen dela eta talde politia gaude. Ez da izema izango, baina egon musiko igual, 25 bat, 20 igual, ez da egit, musiko bakarrik. Bateria eta kontrolekio gabe. Bai, pixka talitasun pixkatek hartzea. Hemengo bizida honei eta bai, guzta etortzea. Gero gaina, babarrun jana izate dut, eta bueno, gane musika pixka jotze dut, eta pozik, giro honen da bukaren emateko. Nik uste bai ez, batzui tristura sumatzen zaie, baina orokorrean nik uste guzta hartze dituzte. Jendea etortzea Tolosatikan, pixkat hemen goia animatzea. Eta gu leheno talde bakinan, baina hilintzitzaigun nagusia, eta omenaldia aiteko eta urtero etortzea. Sevillan azgantzia, jarri deu soineko bat, tukila bat, gero peluka, eta inauterin ondo pasatzeko ez da beharrezko. Txaranga ondo etortzen zaigu, pixkat, errefuerzatzeko pixkat. Behintzat urtero etortzea animatzea. Eta alaitzea. Ja badamazki 20 urte. Baiz eta aldizkaritan ez da saltzen gure izena, eta badamazki 20 urte etortzen da urten etorri geha. Urtetik urteak upuroa txikigoa, baina saiatze geha hona etortzen beti bintzat. Gutzat hona etortzen, aiona monantzat berak guztu egotea eta gure guztu egotea eta gutzat inauterik gaurko honekin bukatzea. Guk beti musikako gauzak inateatzen geha, eta urten roka eta roka gure adineko rokaz, 80ko roka eta horrekin etorri geha. Piskat moitxuia, batzuk zindia asko altxa, baina beste batzuk moitxuia piskat bai. Gusto handia bintzat eta. Gutzat politxa izatea. Hola jendea alaituta ikustea, pozik gure.
hau Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea.